Hau barne politika da. Ez da, une honetan etorkizunerako be kanpo politika, barne politika. Eta hauxe da, hain zuzen bere, Europa sinisteko unea. Eta orain ere, une erabakitzaile honetan egon gura dugu. Azken baten, Euskadik interes asko dituelako, baina ez da interes batzuk defendatzea gaitik bakarrik. Parte izan gura dugu, erantzuten eta besteak zela mugitzen daben zain ezin gaiteke zalako egon, guk mugidu egin behar duguz, asko aportatzeko dugulako. Eta gaur egunean ikusten dugun polarizazioa, eta baita ere estremo batzuk eta igarotako denboraren ideia batzuen bat egiten dabenak, baita ere gorantza egiten da. Eta momentu hau da, benetan, zentroak pausu bat egon behar da horrela, eta zentroa ordezkatzen da Eusko Alderdi Jeltzaleak. Eta azken baten horrek bat egiten da Europako baloreekin, demokraziaren baloreekin, akordioen baloreekin. Hori da Euskan defendatzen dugune, Europan defendatu egin behar direnak, inoiz baino gehiago une honetan, eta uste dut gure herriaren gehiagorekin bat egiten dela.